Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zer moduz, ongi etorri aste honetako azkenengo saiora. Apirilak 26 dugu gaurkoa ostirala. Eta ostiral honetan zineman estreinaldiak izango dira. Hoien berri izango ditugu Arantza Ibarraren eskutik, gure zinemako kolaboratzailea. Baina hori saioaren bukaeran izango da. Aurretik beste elkarrizketa bat izango dugu, Pilar Telletxea zeinetik etorriko da. Eta maiatzetik aurrera hasiko den programa bati buruz hitz egingo digu. Iruñeko udalak eta zeinek antolatutako formakuntza programa da, Iruñeko saltokiei merkataritzari zuzendutakoa, eta digitalizazioan eta bezeroari eskinitako arretan jartzen du fokoa, gero xehetasun guztiak. Orain goazen efemerideekin eta gerokoarekin, albisteak, egunkariak, badakizue. Az gaitezen. Euskal Herriko gertakizun bat lehendabizi. 1957an azoka egunean Gernika herria eraso erraldoi baten biktima bilakatu zen. Gernikako bombardaketa gertatu zen eta. Mende berean, 20garrenean, baina 1986 urtean kasu honetan eta Ukrainian, historiako istripu nuklearrik larriena izan zen, Txernobilgo hondamendia. Oraindik kutsadura erradiaktiboa dago. Hauek dira apirilaren 26ko lerroburuak edo titularrak. Ikusgaitasun lesbikoaren egunaren harira, Iruñeko udalak aniztasunaren aldeko eta bereizketaren aurkako neurriak bultzatzeko duen konpromesua adierazi egin du. Iruñeko Arrotu zentroak argazki erakusketa bat, kontzertu ezberdinak, fotokal bat eta Alde Zaharraren barne ibiliko den kale jira batekin ospatuko du apirilaren 26 hau. Nafarroako hauteskundeetan atzerritik botoa emateko epea larunbatean akituko da. Lerinek Ibaigorri BTT froga hartuko du eta bertan birziklapena bermatzeko neurriak hartuko ditu. Asteburu honetan udaberriko barazkien lehendabiziko azoka burutuko da Tuteran. Barazkien gorespen jardunaldien barne antolatu da. Langabezia tasa Nafarroan 8,19koa da eta lehendabiziko aldiz 16 urtetan urteko lehen hiruhilekoan langabetuen kopurua jaitsi da. Errenda bermatua jasotzen duten pertsona eta nekazaritza sektoreko langileak kontratatzeko diru laguntzen deialdia irekita dago. 1,3 milioi euro bideratuko dira honetarako. Nafarroako Parlamentuko hauteskundeetarako 12 hautagaitza. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu hau nabarmentzen da, alkatea izan nahi duen biztanlerik ez duen Nafar udalerriko puruak gora egiten du. Azaleko argazkian Bob Dylan musikariaren kontzertuaren momentu bat ageri da izenburu honekin lagunduta. Bob Dylan apaindura gutxiko mito bat arenan. Diario de Notiziaseko titular nagusian, Nafarroa dagoeneko langabezi gutxien duen erkidegoa da eta bere 8,1ko tasa basuena 2008tik. Azaleko argazkian kasu honetan ere Bob Dylan ageri da. Izenburu honek laguntzen du, Dylan bikaina. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Pepek Bilduri maroto mantentzen saiatzeko apelatu zion. Azaleko argazkiak Bildu alderdiaren kongresurako hautagaia Belpozueta erakusten du. Bere hitzek osatzen dute izenburua. Eskuinari eserleku bat kenduko dio Nafarroa errebeldeak. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu, lehendabizi Berria egunkaria. Marta Rovira agertzen da goikaldean ERZ-ren idazkari nagusia eta bere esaldi bat ipini dute. Urria batak ez du atzera bueltarik, kontua da ez duela inoren aitortzarik jaso.
Azpian lerroburu nagusia, Macronek errenta zerga jaitsita eta erreforma sakonak aginduta jardetsi dio jaka horien krisiari. Beherago, albiste eta eduki gehiago, kultura arloan taula gainean sortzeko taldean entrenatzen izenburua daraman bat. Azpian Euskal Elkargoak murgiltze eredua babesteko eskatuko dio Frantziako gobernuari. Eskuinera joz, Baionan maiatzaren baterako elkartu egin dira CGT, Lab eta Herri mugimenduak. Ekonomiarekin jarraituz, urteko lehen 3 hilabeteetan langabezia 9,9%-era jaitsi da Euskal Herrian. Bizigiro atalean, erdoiletik nola babestu grafenoarekin. Eta ezkerrera joko dugu orain bukatzeko. Espainiako gorteetarako hauteskundeei atal bat eskaini diote, eta adibidez, Agus Hernandez suizidio batean laguntzeagatik auzipetua izan dena bere esaldi bat jarri dute. Zaintza aringarriak hobetu behar dira, baina eutanasia arautzeko lege bat ere behar da. Azpian Iñaki Ruiz de Pinedo EH Bilduren zerrendaburua Araban denaren hitzak aurkitu ditzazkegu. Estatuaren agenda politikoan eragin nahi dugu. Bukatzeko Euskal Herria Irratiko webgunea. 12 hautagaitza aurkeztu dituzte Nafarroako parlamentuko hauteskundeetara. Dio lehendabiziko albisteak. Ondoan beste bi, Joseba Zeolaza, Comisiones Obreras, 2. Enpresariei neurri eta baliabide gehiago exigituko dizkiegu prekarietatearekin amaitzeko. Podcast bat zintzilikatu dute, Azpian Belpozueta 2. Indar soberanista eta ezkertiarrak eramango ditugu Madrilera. Eta beste podcast bat da hori. Iruñerriko agenda. Maiatzaren 2 arte Kondestable Jauregian San Ferminak iragartzeko 8 kartel finalistak ikusteko aukera izango da. Sarrera libre. Gaur arratsaldeko 6etan Atarrebeako Kultur Etxeak Demode kuarteten kontzertu bat eskiniko du. Epa txiki izenburupean, kontzertua edo musika emanaldia familiarentzako. Sarrerak lehiatilan 4 euro balio du. Bihar eguerdiko 12etan Burlatako Kulturetxean apirileko feria ospatuko da, sarrera libre. Amaitzeko bihar arratsaldeko 8:30etan Barainaingo auditorioan, Izaro musikariak bere azkenengo lana aurkeztuko du, Eason. Sarrera lehiatilan 22 eurokoa da eta aldiz aurretik 20 euro. Goizean ostarte batzuk agertuko dira, arratsaldean lainotsuago egongo da eta euri txiki egin dezake. Goizean hego haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldekoa. Temperatura gutxi jaitsiko da. Larunbat goizean lainoak ugarituz joango dira, goizetik aurrera zerua lainotsu egongo da eta euri txiki egingo du, batez ere arratsaldean. Goizean goiz mendebaldeko edo hego mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsalde gau partean iparraldekoa. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Igandeak eguzki giroa ekarriko digu, bereziki eguerditik aintzinera. Eguna lainopean hasiko dugu, baina goizak aurrera eginala laino geruza saretuz joango da eta pixkanaka eguzkia gailenduko da. Arratsaldean zerua oskarbi egongo da eta eguneko temperaturak gora egingo du. Haizea ipar-ekialdetik sartuko da eta temperaturaren igoera barnealdean bereziki nabarituko dugu. Iruñerriko albisteen edo berrien txanda, has gaitezen Atarrabiarekin. Eguesibar eta Uarterekin batera Atarrabiak antolatutako 3 dantz jaialdiaren barne edo baitan 4. txapelketa koreografikoa egingo da. 4. edizioa esan bezala eta 2 sari eskiniko dira, bat 1000 eurokoa eta beste bat 500ekoa. Azkenengo honetarako 500 euroko honetarako publikoak hautatuko du garailea edo irabazlea. Izen ematepea maiatzaren 20an itxiko da eta oinarriak, baldintzak, eskaera orria eta bestelako informazioa Atarrabiako udalaren web orrian zintzilikatu egin da guztia. Ekainaren batean bestalde eta Atarrabiarekin jarraituz, antzinako azoka hartuko du Atarrabiako karrika edo kale nagusiak.
Egitaragua eguerdiko 12etan hasiko da. Lantegietaz, musikaz edo jolasetaz bezalako jardueretaz disfrutatzeko egun eta aukera bikaina izango da. Bukatzeko kontribuzioa eta zerga bateratua borondatez ordaintzeko epea ekainaren 20an akituko da. Xehetasunak eta ordaintzeko bideak eta bestelako informazio guztia Atarrebiako udalaren web orrian. Egin dezagun aurrera, Zizur. Apirilaren 30 2019 urteari dagokion pasabide tasa eta ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga borondatez ordaintzeko azkenengo egune izango da. Apirilaren 30. Informazio eta xehetasun guztiak udalaren webgunean kontsultatu daitezke. Zizur nagusiko konsistorioaren webgunean edo web orrian. Maiatza gertu dago bestalde eta ekintzak prest daude Zizurren. Maiatzaren 4an, Jane Jacobsen eskutik Zizur nagusitik betaurreko lilekin paseatzen ekitaldiaren 2. edizioa gauzatu egingo da. Goizeko 11etatik irtengo da ibilaldia kultur etxetik eta ordu batak arte iraungo du. Izen emateari dagokionez, berdintasun zerbitzuan igualdad.berdintasuna@zizurnagusia.eus posta elektronikoan edo 948 telefono zenbakiaren bitartez egin daiteke apirilaren 30 baino lehen. Epe gehiago, bestak iragarriko duen kartela aukeratzeko txapelketa deitu eginda. 18 urtetik gorako pertsonek hartu dezakete parte. Teknika librea da eta epea ekainaren 14an akituko da. Formatuari dagozkion xehetasunak, eraman beharreko testua edo ipini beharrekoa eta bestelako informazioa Zizurreko udal web orrian. Amaitzeko Iruñeko albisteak. Apirilaren 29 arte Iruñeko bizitza basatiaren arrastroak biltzeko eta app batera igotzeko gonbidapena luzatu zaie hiritarrei. Biomaratoia izango da eta apirilaren 28an igandearekin hasiko dira ekintzak. Ekimenaren baitan 2 proposamen daude. Arratsaldeko 5etan hasteko sarrera libreko aferaren inguruko hitzaldia eskiniko da. Ondoren, arratsaldeko 6etatik 8:30etara saio praktikoari ekingo zaio. Honetarako inskribaketa beharrezkoa da. Bihar goizean epea akituko da eta 0-10 zenbakian burutu behar da izen emate hori. Behin apuntatuta, esan bezala, astelehenera arte, 29 arte, dokumentatu ahalko da argazki egitearen bitartez. Naturarekin jarraituz, maiatzeko ostegunetan Iruñeko ingurune hezkuntzako museoak arte eta naturaren gaineko doako lantegiak eskainiko ditu. Toki libreak daude oraindik. Land art mugimendua eta sorkuntza artistikoa jorratuko dute tailerrek. Planetarekiko eta gure inguruko izaki guztiekiko errespetuaren garrantzia ere azpimarratuko dute. Interesatuek 0-10 edo 948-420 zenbakietan apuntatu daitezke. Amaitzeko gaur eta Baionako udalak prestatuta Baion Leaf Festival 2019aren azkenengo kontzertua edo kontzertu zikloa eskiniko da. Txapelketa bat da. Mugatz gaindiko Creacity proiektuaren barneko ekimena. Iruña, Hondarribi eta Baiona hiriek hartzen dute parte bertan. Otsailetik Iruñeko 7 musika talde ibili dira lehiaketa honetan. Txika Sobresalto eta Esterlina taldeek final aurrekoan iritsi egin ziren taldeak. Gaur talde nafarrik gabe finala burutuko da Baionan. Iruñeko udalak eta zeinek hiriko saltokiei zuzendutako programa bat jarri dute abian. Ura ezagutuko dugu gaurkoan Pilar Telletxearen eskutik, zeineko enpresa sorkuntza arloko arduraduna. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko, eskatzetik honeta etortzea. Zer moduz? Ongi, poza bata, honeta etortzea zuekin solastea, ez? Eta programa hau, elkarrekin solasteko programaren gainean. Bai, aurkeztera. Horixe. Bai. Orduan, erreminta digitaletan eta bezeroari arreta hobetzearen horretan fokoa jarriko du, ez?
programak? Programa hau da berria, da lehenbiziko aldea atetzen duguna. Eta bai, gure fokoa dago digitalizazioaren buruz eta esperientziak, bezeroaren esperientziak nola lantzen ditugun denda baten barrenean, ez? Eta zehaztu zeintzuk izango dira helburuak? Helburuak, gure proposamena zen, bai edo bai, identifikatzen dugu saltoki batean beharrezkoa dela, gehiago saldu, beraien kezkak direla ze produktuak behar dituten, produktuak nola prestatu behar diren, nola utzi behar diren bezeroari, eta guk ikusten dugu behar dela jakin bezeroak berriak daudela, beste modu batean etortzen direla dendatara, dendak daudela ez fisikoaki, baino bai beste lekuetan ere direla online deitzen denen toki hortan, eta hori dena programa honen barrenean sartzeko idea da, eta programa hau berezi hau prestatu dugu, ez? Zenolako garrantzia du eremu digitalak merkataritzan? Bueno, ez bada, bai edo bai, digitalizazioa gure eskuan dago. Bezeroak biltzen du tresna bat, bai mobila dela, bai dela tabletak edo ordenagailua edo edozin gauz, zaude beti hor prest bilatzeko produktuak, dendak, espazio bat nun dagoen produktua saltzeko, eta gainere nahi gabe etortzen zaizkigu aukera desberdinak, ez? Eta da tresna bat ibiltzen duguna informazio bilatzeko eta produktu desberdinak, eta gainere oso arraiz da leku zietatik etortzea, ez? Orduan, da tresna bat dela ona ere izaten aldena ona, eta biltzeko aukera bat hemengo dendandako eta saltzeko beraien produktuak. Orduan, garrantzitsua bai edo bai zertaz hor dago eta ibili behar dugu. Eta bezeroari arreta eskaintzerako orduan zeri erreparatu behar zaio? Ai, markatu, nago galdua. Orduan, esan duzu, eremu digitalak oso garrantzi handia duela, eta esan dugu hasieran hori programak bi ildo nagusi izango dituela, ez? Hori digitalizazioaren garrantzia, importantzia, eta bezeroari arreta eskintzeko, hobetzeko, ez? Arreta hori. Ze hartu behar da kontutan arreta hori eskintzerakoan? Bueno, beharrezkoa litzeke merkataritzak jakitea ibiltzen tresna bat, ez? Osea, bai bere saltokin dendan, osea, bai bere dendan bitartez, edo berak jakitea WhatsApp ibiltzen, Instagram, pixko bat Facebook edo gauza horiek jakitea hor daudela eta ibiltzen dituela. Batzutan, askotan ez dira ibiltzen, eta ikusten dugu Iruñako dendatan ez ditutela ibiltzen. Ez direla tresna batzuk ibiltzen ditutenak jendeak arrasterako bere dendara erosteko produktua. Baina orain guk programa honen bitartez, bilatzen aldugu erramienta horiek ekartzeko, ez? Jende gehiago etortzeko zure dendara eta hor erosteko, produktu erosteko. Ez bada, dendariak saltzen du produktu bat, baina saltzen da produktua eta esperientzia. Hori argi eta garbi dago eta hori bere buruan sartu behar dugu nola bat ere, ez? Orduan gabezi batzuk nabaritu dituzue eta hori asetzeko, erantzuteko programa hau sortu da. Hori zen. Ze saltoki motei zuzenduta dago? Bueno, dago denandako. Adibidez, denak gauz berak eskatzen ditute, behar dute beraien kezkak daude nola saldu gehiago, nola saldu hobekigo, eta bere buruzpena hor dago, eta guk uste dugu persona batek joten delik erosten duela produktua bat, baina eramaten du produktua eta esperientzia. Orduan, landu behar dugu onditz esperientzia hori, eta gaine digitalizazioa ere hor dagoela, ez? Eta bilatzen dugula digitalizazioaren bitartez, bilatzen dugula produktu bat, eta orduan zu dendaria bazala, hori dena sartu behar duzu dena batean, bola batean bazala, eta sartu behar duzu dena batean, ez? Nola den digitalizazioa eta esperientzia bi gauzak. Nola gauzatuko da programa?
Bueno, izanen dire ameka saio. Ameka saio horiek maiatzan 6an hasiko da, eta azkenekoa izanen da azaroan 25ean. Izanen dire aste desberdinetan, izanen dire zeinen, goizko 10:00-etatik ordu batetak arte denak astelehenetan ameka saio horiek, hilabete horien barrenean. Eta gero tartean badaude aste batzuk, saiotik saiora, eta tarte horietan joanen gara guk zeinetik teknikaria, joanen gara denda tokira, eta hor eginen dugun lana eta jarraituko dugu eskatu dugun lana. Bai. Eta 3 bloke nagusi egongo dira, ez? Bai, programa guztia dago pentsatua bideia bat bazala. Dago pentsatua asmatu dugu nola landu behar dugun, nola egiten aldun, ze esperientzia dagoen bezeroan aldetik, bidaia bat izango litzeken bazala. Eta bidaia horrek erami behar dio bai edo bai dendara, ez? Eta erostera produktua. Orduan, ameka saio horiek sartu ditugu 3 pausutan bazala. Lehenbiziko pausua da esperientzia, Bai, esan duztuna esperientziaren garrantzia produktuaren gainean. Eta produktuaren gainean. Eta bigarrena izanen da digitalizazioa, eta jakitea digitalizazioaren bitartez nola presentatzen alduzun zure esperientzia eta nola jetzen alden zure bezeroa, ze motakoa den, zer egiten duen, nola etorri den zure dendara. Eta gero ja azkeneko puska, bidaioren puska, izanen da gehiago emaitza bat, ez? Eta etorkizuna nola egin behar dut hemendik antzinera, nola landu behar dut eta nola mejotu behar dut induten lan guzia, ez? Bai edo merkataritako jendeak egin behar du lana hilabete honetan, batu behar du praktikan bere dendan, eta praktika hori ikusiko da gainere. Hilabete horietako lanetan ikusiko da. Eta bezeroari eskinitako arreta ere hor dago, ez? Aurre ikusi daiteke bere portaera, bezeroari? Bai, zertaz lehen bizirik hasi eta bezeroa izanen dugu buruan. Eta landu behar dugun bezeroa. Osea, adibidez, denda batek ikusiko du ze bezeroa duen, ze tipoko bezeroa duen, berak badaki. Baina hori dena landu behar dugu ikusteko, bai edo bai, berak uste duena benetan horrela denez. Eta gero digitalizazioan bitartez ekarriko dugu bezero berria. Denda hortara. Eta orduan, nola prestatu gauzak, nola eman, ze esperientzia eta zergatik, eta ze emaitzak dituen, bere lan egiten duena tarte horietan, hilabete tarte horietan, bai edo bai ikusiko du. Nolakoa izango da saio bakoitza? Bueno, izanen da teorikoa eta praktikoa. Teorikoa emanen dugu zeineko tokian, eta izanen da goizko 10:00-etatik ordu batek arte. Eta gero praktikoa bai zertaz ematen dugun teoria hori bai edo bai landu behar da, ez? Eta gero jarraituko dugu teknikariak dendara joan eta ikusiz guk eman duguna lan egiteko nola ze segimentua duen eta nola lantzen duen merkatari bakoitzak. Nolakoa izan da programaren prestakuntza? Bueno, ez da bat ere arraixa izan, egiarrateko. Ez da arraixa izan, zertaz guretako ere zaila da, dendak duten ja beraien kezkak proposamena bat ematea eta erratea bai edo bai proposamen bitartez ikasiko duzu nola mejotu zure salmentak eta zure produktua eta hori, ez? Joan den urtean eta bai aurten ere egin ditugu jornada batzuk Iruñako dendakin, eta hor ikusi dugu eta izagutu dugu handikan hobekigo nola konportatzen diren eta ze kezkak dituten, ez? Beste aldetik ikusi dugu beste lekuetan, beste lurraldetan, nola lantzen duten gauza horiek eta ze gauzak dauden, ze proposamenak dauden. Deitu dugu beste organizazioa, gu bazala, zegin bazala, beste organizazioa beste lurraldetan zen lanak egiten duten, begitu dugu, udaletxeakin ere egon dugera pentsatzen nola asmatzen alginun proposamena bat berria eta desberdina, zertaz merkatariak ja baditu Iruñean gauza handiz bere esku lantzeko, baina behar ginen gauz bat berria eta bai edo bai gauza honetan bururatua, zela esperientzia eta digitalizazioa.
Eta orduan, bueno, landu ginen, ikusi ginen, probatu ginen, inginen, asmatu ginen programa bat, eta ezagutzen dugun profesional batzukin solastu ginen, eta hor asmatuz, ateri da, eta hau da, ateri duguna orain. Esan duzu, programan izango direla teknikariak, nork gehiago hartuko du parte? Bueno, egonen da Miguel Angel Trabado gurekin, eta profesionala bat Barcelonan bizi dena, eta lantzen duena gehiena, bueno, kanpoan ere bai, baina dago oso sartua gauz horietan, digitalizazioan barrenean, eta dauki oso garbi ze garrantzitsua den bezeroaren esperientzia hori, ez? Eta buruzpena hori edukitzea beti zuk saldu behar duzulik produktu bat. Eta, bueno, guk inginen lan hori patu ginen berekin, solastu ginen berekin, gustatu zaigun ere nola asmatzen duen eta nola ikusten ditun gauzak, eta berakin batera prestatu ginen bideia hori, eta bideia hori bien eskutik, nola Miguel Angel Trabado eta nola zeinen aldetik landuko dugu, eta izanen dugu gainere bien tartean lanan lemizikoatik azkeneraino, ez? Eta izanen da oso importante, oso garrantzitsua denda bakotxan dako, lan egin bakotxan dako, ez denan dako gauz bera, baizik eta bakoitzen dako zanen du bere proposamena berexia. Eta programaren ostean, zenolako merkatari edo saltoki aterako dira hortik? Bueno, nik uste ateratzen direnak, ateriko dire segurtasuna gehiokin, izanen dute digitalizazioa deitzen dugunik edo solasten dugunik ez dute olako ikariarik izanen, baizik eta beraiekin eramanen dute eta ikusiko dute gauz bat normala eta hor dagona eta beharrezkoa dena, eta gainere laguntza bat izanen dena beraiendako, ikusiko ditute emaitza batzuk, izanen ditute emaitza batzuk eta beraiek ikusiko ditute emaitza horiek, eta egonen dire prestatuguk eta idekiagoak esperientzia bat saltzea, eta ez omeste produktu bat, zertaz ja produktua hor dago, ez? Baina bai, esperientzia bat produktoren batekin. Doako zerbitzua izango da? Bai, Eskerrak udaletxera, Iruñako udaletxera, doako zerbitzua da. Nik uste oso ona dela zerbitzua, nik uste lan egiten duen dendak emaitza onak izanen ditula, eta egiarrateko nik eskertzen dut udaletxeari olako gauzak ematea Iruñako dendari, ez? Eta aukera hori izatea. Nola apuntatu daitezke interesatuek? Udaletxeko web horrien bitartez, zeinen web horrien bitartez, hartzen zera web horrira eta ikusten duzu programa, edo bestenaz guri deitu zeinera, eta prest gaude edo zin gauz nahi badute eskatu, edo galdetu, edo apuntatu. Maiatzean hasiko denez, EPEA dago kontutan hartu beharrekoa? Bai, oso hurbil dago EPEA, eta EPEA dago 30ean. Egia errateko, egin nuen programa hau Aste Santuan baino lehentxeago, 3 egun lehenago, eta bukatzen dago 30ean, zertaz maiatzen 6ean jazten gera lanean, bai. Orduan, informazio gehiagorako aipatutako webgunetara jo dezakegu? Bai, webgunera, edo deitu zeinera, eta, hor gaude prest, edozin gauz nahi badute galdetu eta garbitu, ez? Uste dut argi gelditu zaigula, Pilar. Bueno, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri etorri izanagatik. Eskerrik asko, beste bat arte. Agur. Agur. Ostirala da eta gaur Arantza Ibarra zinema kolaboratzailea izango da gurekin estreinaldien berri emateko. Horrekin amaituko dugu gaurko eta aste honetako aste honi agur esango diogu. Gaurko saioa amaitutzat emango dugu. Orduan asteburua disfrutatu eta astelehener arte.